argazki hau ikusita ez da, gaina komentatzen jungea, ez? Bain, manifestazioan zehar, bai, ez, inflexio puntu bat, bai izango ala, bai gizonezko da, bai emakumezko ontzat ez da, bakoitzak bere aspektu. Guaingio. Ez gehatzea bakarrikan gaurko egun baten, ez? Hau da, azkenen borrokak 365 egun dauzka, urteko egun guztitan borrokatu behar deu. Ez gehatzea bakarrikan egun hontan. Bai, azkenen moi garrantzia hartzen nahi da neinen, ba, duke garrantzia hartuko deula pentsatze deu, eta garrantzia hori hartu nahi deu. Ni adibidez etxetikan atea aurretikan nire amantala zintzilikatuet eta nire gaur etxean ez dut ezer egingo, nire bikotea hor dago, bere gauzak egiteko. Eta, bueno, bestela, nik uste eta hau bai da izan dela emblematikoa ba, goitzen jutezinanen komertziota da, uste zen ditun emakumeek ja jantzita, ja gogotxu kalera ateratzeko eta, bueno, greba eguna egiteko, gure eguna. Eta gaurkoa gaina irutu zait egun historikoa izaten nahi dela, hartu duen dimentsioagatik. Ba, azkenen politia irutu zait, ez nun pentsatzen dut zain beste jende muituko zala, eta ez, ba, aldarrikatzen dena gelditu eta konstiente izan bagu gelditu be, osea, emakume guzti gelditu da, ba, ze sortzean, ez? Ze impactu daukan. Egin zartan ze garrantzitsu behan, eta ba, impactu pixkatekin igual ba, kontuatzeko baita, ez? Bueno, atera gara kalera emakumea garelako, eta bat egina izan dugulako mundu osoan deituta dagoen greba feministarekin. Nola bat gure atxikimendua eta gure parte hartzea. Gora, borroka, feminista! Gora, borroka, feminista! Ikasleak ere, jantzide, gantzide! Hemen, gaude, garritzuzkoa izan dela eta erakutsi dugula emakumeok ze indarra daukan eta ze beharra daon jendarte hau aldatzeko eta funtzionatzeko modua aldatzeko sakon-sakonetik. Bidea alferra danik ez dutenak puntunak mediokreak klaseko lehenak agere segokinak handretxit gorenak konpizte ditut eta maite ditut dena. Konplize ditut eta maite ditut dena. Ama onak da txarrak, ama ez direna, lubera jauziate mozkortzen honena. Ta umeren merienda usaina dutena. Konplize ditut eta maite ditut dena. Konplize ditut eta maite ditut dena.